Baina gaur erregina eta bufoia arituko dira aurrez aurre. Jakin dezazuen, hau bapateko saioa da. Nik pixka bat, eskaleta bat pasatiet bertsolariei, eta gutxi gorabehera badakite non ignora joko duen saioak, baina ez dakite gaiei buruz ezertxoen. Beraz, hau bapateko da, eta zuek jo txalo lasai. Eskertuko dizuen guta. Bueno, ez dakit zer aterakoan hemendik. Bukeu ere ez dakigu. Izan ere bata bertxotan arituko da, eta bestea, bertxolaria bertxotan arituko da, eta aktorea, zazpi bat pertsonaia gorpuztuz, batzutan bertxotan egian, baina orokorrean hitzez arituko da. Baina bapatea. Eta ez da erraza izango bien arteko elkarrezketa hori garatzea, baina behar bada lortuko dute. Txalo bat, txalo bero bat, Ander Lipus eta Maialen Lujanbiorentzat. Zezenak txikerotan bezala, hori dira bueltakan, bata bestaren ondoan, baina hau, bertsosaio bat ere bada, antzeslan bat ere bada, baina bertsosaio da nenean, agurra behar dugu. Eta batek hitzez, eta besteak bertsoz, egungo digu, hasierako agurra. Bueno, ikusten duzuen moduen, ni bertzotan enaz ibiliko eta ez naz hasiko. Hor atzien dauketaz karabanako personajiek eta eurek ibiliko die kontrobersisan Maialen egaz. Hemen ikustuten moduen lehenengo filan ez da inor. Astigarragan ez daukat lagunik edo ezagun askorik. Orduan ezin esan aupa edo kaixo ez dakit nori. Baina gustora etorri naz. Eta gustora etorri naz gauza batea itxik. Erregea eta bufoia proposatu gendunien, hainbat bertsolarikin eitea zan kontua. Eta plazak ezagoztien, bertsolarixen izenak bebai, eta derrepentien Maialenen izena esan agertzen. Eta ni estutute, nintzen lankukuena, eta Maialenek zezan dugu. Eta azkenien, astigarragako saioen, azkenien Maialenegaz dauket. Nitzat horie gozada bat da, eskertze dotzat berai, eta zuei etortzi egaitik. Eskerrik asko. Urtarrilean zabaldu ezkero, kupeleko zipristina, inguruotan astebururo da iauterien dina. Hemen Markesan palazio bat bazegoela jakina, rekonkistara bezala gatoz bufoia eta erregina.